Google Driveen dakigun bezala artxibo berriak sor ditzazkegu eta sor dezakegun artxibo mota bat inprimakiarena da. Ikusi dugun bezala, beste bideo batzuetan, hemendik sor dezakegu artxibo berri bat eta gehiago honetan, lehendabiziko agertzen zaiguna da Google inprimakiak. Bai, inprimaki hutsatik abiatuta egiteko edo txantiloi batetik oinarrituta. Gauza bera eginen genuke, zati txurian klik egiten baldin badugu eskuin botoiarekin eta agertuko zaigu interfaz berbera eta hemendik sor dezakegu ere Google inprimakia, gauza berbera da. Beno, sortzen dugunean inprimaki bat, lehendabiziko izango litzateke jakin zer den inprimaki dokumentoat. Izango litzateke guk sortzen dugun galdera sorta bat, beste batzuk, beste erabiltzaile batzuk erantzun ahal izateko eta guk erantzun horiek jaso ahal izateko hemendik. Beno, sortzen dugunean eta edozein beste artxibo batean bezala, izena jarriko genioke. Kasu honetan ikasbidaia izena jarriko diot, gero ere honekin jarraitzeko. Jartzen diogunean artxiboari izena dokumentoaren izenburua ere berbera hartzen du, baina posible genuke dokumentoan izena aldatu, artxiboan beste bat edukita. Ez da normalena izango litzateke artxiboaren izena eta dokumentoan ikus daitekena izenburua berbera izatea. Hau egin ondoren, ikusi nahi dugu besterik gabe, inprimakiari azalpen bat jartzen aldiogula. Kasu honetan, nik itxeki egin dut sortua daukaten bat, denbora ez galtzeko, eta, hau izango litzateke pixka bat guk ematen dugun azalpena jakiteko zeri buruz izango den inprimaki hau. Bukatzeko bideo honekin, gero poliki beste bideoetan ikusiko dugu nola sortu galdera ezberdinak. Honekin bukatzeko besterik gabe nahi dut ikusi, ikono honetatik, aurrebista ikono honetatik, ikus daitekela, klik egiten baldin badugu, nola ikusiko lukeen inprimakia erantzun behar duen norbaitek. Eta hemendik ere bidali dezakegu. Baina hau izango litzateke hori, aurrebista hori ikusi ahal izateko erantzuleak nola ikusiko duen. Beno, hau da pixka bat ikusi nahi genuena, eta besterik gabe behin sortuta inprimakia, hau izango litzateke, eta hau da bere ikonoa, sortu dugun karpeta edo erabili dugun karpeta horretan sortu egiten da. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.